Edurnek eta Mikelek enpresa berean elkarrekin behar egin dute urte askoan. Edurnek iaz hartu zuen erretiroa eta ez da geldi geratzen, sekula baino aktiboago dago. Arte historian matrikulatu da unibertsitatean, enpresa gazteekin lan egiten du bere eskarmentutik aholku emanez. Eta azkenik, bere ametsa betetzera eta bizitzako jauzia ematera animatu da. Mikel datozen hilabeteetan erretiratuko da, eta irrikan dago eguna iristeko gehien gustatzen zaion horretan jarduteko. Etxeko txikerrekin jolas egitea eta antzerkiaren munduan prestatzea, beti izan da bere grina eta. Biak dira oso profil aktiboak, ingurunearekin konprometituak, eta bizi diren gizarteari ekarpenen bat egiteko ilusio handia dutenak. Edurne eta Mikel Lakoengan pentsatuz, sortu da BBK Sasoiko, berrikuntzan oinarrituriko gunea, elkarlanekoa eta Bizkaian aitzindaria. BBKak sustatua. Zer eskaintzen dizu BBK Sasoikok? Gizartean parte hartzeko eredu berri bat, hor zu zarelarik protagonista. Gune fisiko eta virtual bat, non berrikuntza den egindako ekintza eta proiektu guztien oinarria. Ikasteko, parte hartzeko eta gizarteari ezagutzearen eta esperientziaren ekarpena egiteko prest dauden pertsonengana irekia. Belaunaldien arteko bokazioa duen proiektua, gizarte osoarekin sinergiak sustatzen dituena. Baina BBK Sasoikok eman egiten dizu, eskatu ere egiten dizulako. Torloioari koska bat estuago egiteko eskatzen dizu parte hartze ereduan, hartzen duzunak balio dezan sortzeko eta proiektuetan parte hartzeko, zuk bezalako jendeak asmatu, sortu, zehaztu eta implementaturiko proiektuetan. Pertsona bizia, kezkatsua eta erronka berrietan parte hartzeko ilusioa duena baldin bazara, irrikaz gaude zu entzuteko pertsona paregabeentzako gune berdingabe batean. Emazu izena Sasoiko espirituan.